Arratsaldeon, ofizialeko Addicted to Love filma ikusi berri dugu eta orain egingo dugu prentsaurrekoa. Buenas tardes, vamos a hacer la... Arratsaldeon, Addicted to Love sexy ofizialeko filmaren prentsaurreko harri egingo diogu. Liu Hao dugu, zuzendaria, ekoizlea eta itzultzailea ere dugu mandarinetik espainiararakoa gurekin. Beraz, nahi duzunean lehen galdera. Kaixo egunon. Zuzendariarentzat. Hemen nago. Galdetu nahi nion, ideia nondik abiatu den, esperientzia personala izan den, edo kasurik hurbil izan ote duzun, zure familian zahartzaroaz horrela hitz egiteko, eskerrik asko. Ideia sortu zen, ni txikitandik nire amonarekin bizi nintzen 7 urte nituenetik. Duela 2 urte, Hangzhoura egindako bidaia batean, nire lagun batek aipatu zidan bere aitonaren historia, 82 urte omen ditu, eta gustatzen zaio Kentucky Fried Chicken jatea. Oilasko prejitua, eta hortik sortu zen ideia. Galdera gehiago, mesedez. Filmaren arrakastaren arrazoi handi bat da, bi protagonisten artean dagoen kimika, jakin nahi nuen nolakoa izan den bi persona adindu horiekin lan egitea. Bi antzezle horiek ez dira profesionalak. Jauna militar ohia zen, fabrika batean lan egiten zuena, eta erretiratu ondoren fabrika batean dago eta gauzak saltzen. Baina bere zaletasuna kultura da. Emakumea argazki denda batean bizi zen emakume bakarra zen, halako defentsa kontua zirela eta leku murriztu batean. Argazki denda horretan lan egiten zuen, persona bakarra zen emakumea. Zorionez, bi persona horiek aurkitu genituen filmaketa hasi baino lehen, orduan hilabete terdiz, haiekin mintzatu ginen apur bat esplikatzeko eta
bien arteko feeling hori lortzezaten. Filmak eta hasi nintzenean, bigarren egunetik hasita, egunero, sorpresa desberdinak ematen dizkion haien antzezpenaren arabera. Eta batzuetan txalokatu egiten genituen. Zeren filmaketan 60 pertsonatik gora zeuden, eta batzuetan hartune bakarra egiten genuen, eta txalokatu egiten genituen hain ondo antzesten zutelako. Haiek egia esan, beraien bizitza erreala ari dira antzesten, eta haren protagonista izaten. Haien bizitza errealarena esaten du, bi pertsona horiek, biek Alzheimer dutelako, eta nola izan zen gidoia idaztea, haiek ezagutu ondoren, edo? Andrea benetan gune hartan bizi zen, auzo hartan bizi zen. Pekineko ekialdean dago eta gune murriztua da esan bezala. Orduan Andrea ia bizitza oso eman zuen auzo hortan, ongi ezagutzen zuen, eta beraz bere bizitza erreala zen. Eta Andreak bai dituela Alzheimerren sintomak gizonak ez. Niri berezeki gustatu zait filmean, nola hitz egiten duen historia soziopolitikoaz, Txinaren egoeraz, baina zuzenean esan gabe, iradoki bezala egiten du. Orduan, ezin duzu hitz egin pixka bat erabili izan duzun atzealde historiko horretaz? Berezeki islatu nahi izan dut, gauza familia hartu dut, gauza garrantzitsuen bezala. Garrantzitsuna niretzat. Familia, alegia gizarte baten unitate txikiena da. Gizarte hori aldatu arren politikoki edo, kanpo aldetik bai eragina du familian, baina familian garrantzitsuena
aita eta semearen arteko harremana da, eta oro har familiako unitateen arteko harremana. Orduan, nik islatu nahi nuena zen aldaketa gora behera nola dagoen familia. Eta suposatzen dut familia nola dagoen jakiteaz gain, edo erakusteaz gain, gogoeta bat ere badela ere, gure aitonamonak nola zaintzen ditugun. Eta esan du, zuzendariak esan du, amonarekin bizi izan zela 7 urte zituenetik, eta orduan horrek bizitza aberatsago bat ekarri dio. Nire amonarekiko harremanak, harreman asko ekarri dizkit pertsona adinduekin. Hasiera batean, nik ezagutu izan ditudan jende adinekoak, batzuetan gizon edo emakume adindu bat gehatzen zen eserita ezkina batean, ezun gauza handirik egiten, eta gidoia idazten hasi nintzenean beste modu batean pentsatzen nuen. Alegia, zergatik adineko pertsona guztiek horrelakoak izan behar duten? Adineko pertsonek ere beren harrotasuna izango dute, eta defendatu behar dute ere, eta behar bada beste itxura bat izan beharko lukete, eta horregatik sortu ziren pertsonaia horiek, ezagutzen zituen pertsonaien bestelakoak direnak. Nire amonarekin izandako esperientziak, maitasun asko emateaz gain, jakina desberdintasunak izango dira amonaren eta bilobaren artean. Arazo desberdinak izango ditugu, iritzi desberdinak. 88 arte, Pekinera joan zenean, zinema gintza ikastera, Shanghaitik alde egin behar izan zuen, eta jada ezin zuen bere amona hainbeste ikusi. Hala ere, garai harta oso estimatzekoa izan zela garaiura dio. Nik izenburuaz galdetu nahi nion, eta ez ote duen uste maitasuna beti adiktiboa dela.
Izenburua benetan nire urrengo filmaren izenburua da, ez honena. Egia esan, film honek txineraz La Ona du izena. Alegia, hori da jaun bati, adineko jaun bati modu maitekorrez deitzeko modua da. Guk ulertzen dugu, baina jakina izenburu aldatzen denean zaila da azaltzea. Orduan, egun batean, hitz egiten hasi ginean nola jarri behar genuen ingelesezko izenburua sortu zen gaia, film hau ere bi personaren arteko amodio maitasun filma dela. Eta hortik sortu zen izenburua, orain arazoa daukan dire urrengo filmarekin ze izenburu jarriko diodan. Izenburua ez da badiguzu esaten, esaiguzu behintzat zertaz izango den zure horrengo filma, eta erraz haute den zinemagile izatea zure herrialdean, eskerrik asko. Urrengo filmaren izenburua Poeta izango da. Kontatzen du emakume batek nola maitatzen zuen bere senarra, eta senarrari esan dio, hainbeste maite zaitut, non egun batean joaten naizenean, zure itzalak eta zure usainak nirekin eramango bainituzke. Eta filmean ikusten da nola emakumeak lortu duen, bere senarraren itzala eta usaina eramatea lortu duen, eta hortik histeria bat egin. Eta bigarren partean, nolako baden zinemagilea izatea Txinan? Oso zaila Txinan. Film honetarako 3 urte behar izan ditut gidoia idazten hasi nintzenetik. Urrengo filmerako beste 4 urte beharko ditut. Dakizuenez, gizartea oso bizkor aldatzen ari da, eta merkatuan zenbakiak eta zenbakiak daude. Zinema industria ere Txinan zenbakiei erreparatzen die. Ekoizleek eta industriek beti inbertitzen dute komertzialenak diren filmetan. Zenbaki gehiago dituzten filmetan, orduan ez diote erreparatzen filmari berari, baizik eta komertzialtasunari. Galde diezaiokezue ekoizleari, filma egiteko 3 urte behar izan ditugu. 3 urte behar izan zenuten diru laguntza lortzeko, baimenak, zertan joan ziren 3 urte horiek? Uste dut denok ikusi duzuela filma eta konturatuko zineten, honezkero.
ez dela gai hegemoniko bat, gai arrunt bat. Ez da komertziala alegia. Bi agure eta atso baten arteko harremana da. Orduan, beste estrategia bat erabili behar genuen, eta nahiko sortea izan dugu, zeren eta atzerriko finantzabidea lortu ditugu, San Institutukoa, edo Suitzatik ere dirua lortu dugu, finantzabideak lortu ditugu. Nik uste lehen urtea eman genuela lan hori guztia lotzen, eta ikuspegi horrekin joan nahi genuen film funding, eta 18 hilabete pasata pentsatu genuen jada finantzabideak banituela, eta Lee Hau realizadorea da eta ekoizleare bai. Eta horrek esplikatzen du zergatik den zaila filmak egitea Txinan, zeren eta zuzendariak ekoizlea ere izan behar duen. Inbertitzaile askoren gana joan gara Txinan, eta gogoan dut proiektuari hasiera eman geniola ekainean 2007, beraz 3 urte pasa dira eta orain hemen gaude Donostian. Berri onak ere badaude, oso pozik gaude, segurtatu ahal izan dugulako, lortu ahal izan dugu behar bada banatzaile bat, Chinese Film Bureauren bitartez, eta espertu dugu Txinan ere erakutsi ahal izatea. Arratsaldeon. Barkatu nire galdera, ez du gai nagusiarekin zerikusirik, baina badago eszena bat, zeinean bi lankide zaharrak 58 eta bomba atomikoa aipatzen dute. Zer esan nahi du zehazki eszena horrek? Bereziki, pertsonaia horiek parte hartu zuten fabrikatzen, Txinaren lehen bomba fabrikatzen, eta horregatik 58an Txinak lortu baizuen fabrikatzea lehen bomba atomikoa. Eta pertsonaia horiek, bileek parte lan egiten zuten fabrika horretan. Fabrika hori, aipatzen nuen fabrikatu zen bomba, eta eta antzezleak benetan fabrika horretako langile izandakoak dira, eta oraindik ere bizi dira auzo horretan. Jakin mina dut, bi protagonistak ez dira profesionalak, baina gainerako antzezle profesionalak dira? Bakarrik alaba eta suia dira aktore profesionalak. Gainerakoak ez dira profesionalak. Eta alaba eta suia ere parte hartu zuten Liu Haoren lehen proiektuan 2002an egin zuen filmean. Galdera gehiago? Da, eskerrik asko.